terrorra junda 2008a alde aspekto humanoan jendea bizitzan eskutatik igezi dolako jendea asko sufritu dulako eta horre uki ditugulako bereziki bi kolektibo nahiko egoera berezian, no? Umiak bere garaia gaurena izan zian etxean zartu zianak eta azkena irten zianak, nik uste asko ditia izan diala 2008 honetan umiak, eta bestalde beste kolektibo izan da adinduen jendia, no? Asko markatu da, asko beldurtu zaie, oso kolektibo sufrituak izan dira. Hori aspektu humanoan, aspektu ekonomikoan ere begibistakoa, no? Langile pila bat lanpostuak galdu dituzte, langabezira jundia, autonomoak ere egoera ekonomiko oso gogorrak jasan behar izan dituzte, eta gero udalak ere murrizketa sufritu ditu, eta murrizketa horiek ekarri dira juste ezberdinak itia. Ikuspegi sozialetik ere nik esango nuke urtia gorra jundala. Harremanetan eragin eki du, lagun artian, ezagunen artian, lantokitan, eragin eki du, eta familietan ere bai. Familia asko ikusi ezinik, batetik beste mugitu ezinik, betiko kontakto natural hori inezinikan. Gorra jota, alde batetik 2008a, eta beste alde gauza guztietan bezala, aberatsa ere bai. Gertukotasun hori ikusi da, da, jendeak jakin izan du biltzen, bizilagunari lantzen, taldiak antolatzen beharra zakaunai lantzeko, gauza politak ikusi dira 2008a. Pandemia honek zerbait erakutsi baldin badigu izan da, bat, oan arte funtzionatu deun bezala, derrigorrian aldaketak inber ditugula, da, gauza guztiek dituzte limitiak, eta limitien inguruan ere pixka ditzein berko genuke, no? Badakigu pandemia edo gutxien ezaditu egizaten duten ondik etorri dan, eta besteak beste aipatzen dute naturarekin dugun harreman desorekatu horretatik edo horrek eragin nabarmena izan dula, behin da berriro aipatzen nahi gea naturari zekalte egiten nahi gean, fetxat operatzu bere ipini zaizkigu aldaketa batzu iteko, eta nik uste horrek erakutsi digula, zerbait eta zerbait hori gure munduan desente da aldatu beharko deula. Eta bestalde erakutsi dugu pertsonak guztiaren erdigunean jarri behar diala. Guk 2008a udar bezala, aurrekontuak hau batez onartu ditugu. Galdetu genuen zenbat urte zian hau batez etziala onartzen eta inorketzun jakin izan hori adierazten. Eta aurrekontu horiek udalaren ikuspegitik mentzat, bizkarrezur nagusi badute eta bizkarrezur bada lehen aipatu duten hori, no? Eta da pertsonak. Erdigunean ipintzen ditugu pertsonak eta beraz partida garrantzitsua dikoaz pertsonei begirakoak eta tartian COVID-ak sortu dezakenari erantzuteko partidak eta bestalde dago beste partida importante bat elkartiai bideratzen zaiena. Eta gero orokorrian herri bezala, nahiko nuke pixkat jendia pandemia ez da bukatu, oain goz ez da bukatu eta horrengo hilabete eta badirudi ez dala horretan jarraituko dula. Baina hilabete guztia betean ikasi ditugun gauzak aplikatzen zeritzia. Eta da, kontzeptu batzu batuta zeudenak, politika berezik iriganduara zintzituztenak, eta nahi gustatuko nintzaikak emetzen dira eta hogeita batia bai udala, baina baita jendeak ere kontzeptu hile berrezkuratzea eta praktika erabatia. Dia elkar zaintzia, elkar gozatzia, eta hilabete guztia betan indoen bezala elkar maitatzia.